Voluntario izatea mundua ulertzeko modu bat da. Atzegi 60 urtez ari da lanean, gizartea positiborantz aldatu nahian. Urtero udazkenean kanpaina berria aurkezten du. Aurtengoari gure txanda da, leloa jarri diote. Atzegik egiten duen lana datuetan islatzen da. Tolosaldean atzegi zer den datuen bidez ezagutarazi dute kanpainaren aurkezpenean. 169 familia bazkide. Denak adimen desgaitasuna duten zenide bat daukate familian. 176 kolaboratzaile. Hauek ekonomikoki laguntzen dutenak dira. Eta 821 atzegizale. Jarrera positiboa daukatenak eta bere datuak ematen dizkigutenak guk gure 3 hilabetekoan bidaltzeko eta zenbat eta informazio gehiago orduan eta jarrera hobeagoak izango duelakoan edo izango ditugulakoan. Aurtengo kanpainak 2 helburu ditu. Adimen desgaitasuna duten pertsonek voluntario izateko duten gaitasuna ikusgai egitea batetik eta voluntario izateko aukera berriak aurkitzea bestetik. Probatu dezagun. Atzegin ikusten dugu, gero eta adimen desgaitasuna duten pertsona gehiago inguratzen zaizkigula ilusioakin dagoakin laguntzeko, aportatzeko eta azken finean voluntario izateko. Batzuk esperientzi puntualen bat izan dute eta errepikatu nahi dute, eta beste batzuk berriz, denboran kontinuidade gehiago izango duen zerbait nahi dute. Kontutan izanik, voluntario izatea, esperientzi personal bezala oso aberasgarria dela, aukera hori zabaldu nahi digu baita ere adimen desgaitasuna duten pertsonei. Bereiek ondo dakite laguntza pixka batekin gauza asko lortu daitezkela, eta orain asko eta asko gogotsu daude beraiek jaso duten laguntza hori bueltan eskaintzeko eta beraiek behar dituzten lekuetan egoteko. Gizarte bezala nahiko argi daukagu adimen desgaitasuna duten pertsonek momentu jakinetan laguntza behar dutela, baina askotan ahaztu egiten zaigu bereien gandik ere laguntza asko jaso dezakegula. Eta hori da, kanpaina honekin azpimarratu nahi deguna eta deialdi egin nahi diegu baita ere, voluntario jendearekin lan egiten duten entitateei beraien ateak adimen desgaitasuna duten entzatere iriki ditzaten. Elena Villanueva da bolondres gisa lan egiten duen atzegikide bat. Garagunera joaten da. Bertan, bularreko minbiziak eragindako emakumeen taldea den Katalin elkartearentzat lazo arroxak egiten ditu. Colaboramos entre todos y pone a alfileres, otros que ponga alfileres, luego a mí me ha aplicado cortar con las tijeras, hay unos que se meten en la bolsa.